Esan eta esan ari gara eta gu horretan sinistuta gaudelako, tokikoak oso lan txuguna egiten ari garela, baina askotan ba, txukuntasun hori norberaren etxean edo herrian geratzen da, eta albokoek ez dute txukuntasun horren berri izaten. Eta hain zuzen ere, helburu horrekin sortu ditugu tokikom sariak. Gaur dugu, lehenengo jardunaldia eta sariketa honen lehenengo edizioa ere, gaur dugu. Gure helburua zein den, ba, batetik saritzea, edukirik hoberena, azalik hoberena, baita ikusentzuneko lanik hoberena, eta erronka hori jarri genion hain zuzen ere, epaimaiari, eh? Alazne Aiestaran, Gaizka Aranguren, eta Goio Arana aritu ziren lan horretan, eta egia esan lan itzela jarri diogu, eh? Ze hasiera batean zalantza edo beldurra izan genuen, bakarren bat aurkeztuko ote zen, eta tira, azkenean 104 lan aztertu behar izan dituzte. Eta epaimaiak aipatu digunez, horixe, eh? Batetik azpimarratzekoa dela ba, sariketara aurkeztutako lanen kopurua, aniztasuna eta kalitatea, oso era desberdineko lanak izan direla, eta ba, ala ere asko, lan asko zirenez, ba, bakarren bat aukeratu, eta horregatik gaurko hiru saritu hoiek ere ba, aipatu nahi zituzten, eta bide batez ba, eskerrak eman noski lanak aurkeztu zituzten komunikabideen guztiei. Ongi baderitzozue, hasteko portadarik onenaren saria zeinek irabazi duen ikusiko dugu. Bertoko euskalkitik ateratako esamolde batean oinarrituta portada txukun eta dotorea garatu dute udako ale bereziaren izaera oso ondo islatuz. Portadarako propio egindako argazkiak kalitate tekniko eta estetiko ukaezinak ditu, eta hor ere egilea, lekua eta protagonista ere bertokoak dira. Hori guztia dela eta portadarik onenaren saria, Uribe Kostako Iruka astekariaren 2016ko udan argitaratutako txombo egin jaietan lanaren zat izan da. Hortxe, hauteko portadariko dena, eh? Txalo bat, hain zuzen ere, Irukako lagunei. Txombo egin jaietan eta entzun berri dugunez batetik hori aipatzekoa propio azalerako egindako argazkia dela, bertako esamoldea dela, horrek ematen dion bertakotasuna, eta azpimarratzekoa ere, hain zuzen ere ze helburu zuen, ale horrek ze helburu zuen ikusita, ba, tamainua eta neurria eta guztia egokitu zela ba, erabilgarriagoa egiteko, ze egia da beste zerbitzurik etzela udara hortako jai guztien zerrenda eta agenda modukoa eskaintzen zuenik, eta zert horretarako zen ikusita, horretarako guztirako propio egokitutako alea izan zen, eta ale horrek ba, salmenta hobea edo aurkezpen hobea izan zezan, ba, portada ere alako txukuna egin zutela. Beraz, saria jasotzera igoko dira, Irukako partaide diren, Ziortza Merino eta Irantzu Sagarminaga. Txalodero bat bientzat. Eta saria banatzeko laguntza eskatuko diogu Arrasateko alkateari Maria Ubarretxenari. Bueno, aipatuko dugu gaur askori gertatu zaigun bezala badakizue autobidean, autopistan gaur istripua izan eta halako ba, atasko itzel bat izan dela eta nunbait ba, Irukako lagunak bertan geratu dira. Momentuz Mariak jasoko du saria. Bueno, edo Maria gordeko dut, agero emango die, iristen badira, ezta? Emango diegu hemen eta txalo zarpa hori emango diogu guztiei noski. Hori zen, portadarik onenaren saria, eh? Gero bazpadre ondo gorde, Maria, emango diegu eta beraiei. Eta edukirik onenaren saria zeinentzat izan den, ba, oren txikusiko dugu. Herriko efemeride baten kontakizunetik abiatuta, duela 50 urteko euskal kulturgintzaren argazki panoramiko ezin osatuago eskaintzen du. Garaiko artea, bertsolaritza, Estok Amairu eta beste hainbat elementuren egoera gogora ekarriz. Azpimarratzekoa da gainera, Ricardo Arregik egindako hitzaldiaren transkripzioa, duen balio historiko zein izaera iraultzaileagatik.
Horregatik bada, edukirik onenaren saria, Usurbilgo Noahua astekariak 2016ko maiatzean argitaratutako udarregiren omenez gehigarri bereziaren zat da. Txalo beroa, Noahuaren zan oski. Gehigarri berezia izan zen hori, hain zuzen ere, udarregiren omenez egindakoa eta epaimaiak aipatutakoa hori, eduki testuala eta zein grafikoa biek ere balio handikoak direla eta horregin den dokumentazio lana benetan itzala izan dela eta lan horrek saria merezizuela. Horregatik, saria jasotzera, Noahuako Imanol Ubeda deituko dugu, Imanol entzatere txaro bero bat. Eta saria emateko Mikel Irizarren laguntza eskatuko dugu, Mikelek berak emango diota. Bai, Imanol, zurea daitza. Bueno, eta txiki bat ekarri dut. Almodoa bezala. Bueno, eskerrik asko. Gu egia esan ez gira oso sari zaleak edo sariekin badugu olako zerbait, ez? Zeigu iruditzen bidezkoa denik, ez? Guri argia eman diguzu eta beste lan eder asko sobrazki oharkabean edo itzalean geldituko direla, ez? Baina, hala ere egia esango dizuet, kriston ilusia indigula, beraz, eskerrik asko, sariaren gatik. Eta gauza bitxi bat gertatu da gainera, eh? Gu ez ginen batu sarien eta gure partez beste batek aurkeztuzun lan hau. Eta horregatik, ba, eskerrak eman egizkio gu berari, ez? Gure partez berak aurkeztuzulako sari hauetarako Noahuaren erreportaje hau, ez? Eta, bueno, ba, no? Gainera orain 20 urte bete ditu, duela 20 urte jakin badakit, ba ni ez nitzan Noahuan, baina bueno, ba Idoia Torregarai edo Andoni Segarna bezalakoekin hizketan Arrasetera begira osatu zutela Noah Kultura Elkartea eta Noah aldizkaria. Eta orain 20 urte bete ditu Noahuak eta 20 urteren buruan zirkuloa nola doala izten da eta Arrasetera gatoz. Tokiko jardun aldietara, ez? Zentzu hortan, bueno, nik bazkidei eman egizkiet eskerrak, guk, ba, zuek igual arpide figura dezue guk bazkideena, eta bazkidei eman egiziet eskerrik beroena, ba, Noahua babesten egon direlako goi urte hauetan, eta baita modu batean edo bestela, diruz edo denboraz, Noahua babesten egon diren guztiei, ez? Eta bukatzeko, esango dut guretzako ohore handia dela, Tokikomeko edabidea guretzat erreferentzia handia direla, gu ere Tokiko edabide bat garelako, ez? Da guretzat oso ispilu egokia da, ez? Tokikom eta hori, ba ohore handia dela, ba ez Mikel Irizar bezalako baten eskutik saria jasotzea, baina baita ohore handia dela, ba Tokikomeko edabideen eskutik ba holako saria jasotzea eta besterik ez. Eskerrik asko. Zorionak noski Noahuari eta orain ikusiko dugu ea zeinek eskuratu duen ikusentzunezkorik onenaren saria. Erietxe baten, ikastola baten eta toki komunikabide baten artean ekoitzitako dokumental hunkigarri honek lehen eskutik kontatzen digu lau egun elkarrekin pasa dituzten hainbat ikasle eta buruko gaixotasuna duten hainbat pertsonaren esperientzia. Lehen eskuko testigantzek indar handia ematen diote kontakizunari eta alde teknikoa lantzean ere jarritako mimoak oso produktu erakargarria lortzen dute. Berez, gai delikatua dena, patxadaz eta naturaltasun handiz azalduz. Hori dela eta ikusentzunezko onenaren saria, Debagoieneko Goiena Telebistak 2015ko urrian emititutako Barruak astintzen dokumentalerentzat da. Barruak astintzen entzat beraz, saria, Txalo Zarpa haientzat.
Eta epaimaiak aipatu digunez, jakin badakite halako lan pausatuak egitea tokikoetan ez dela beti erreza izaten, bestela ere bestelako premiak eta ere izaten direlako, hori azpimarratu nahi izan du batetik eta bestetik baita bertako eragile desberdinekin elkarlanean egindako lana dela, ba ikastola, osasun zentrua eta guztiak zirelako elkarlanean eta hoiek guztiak lekukotzak, hain zuzen ere lan honek duen balio handietako bat lekukotza hoiek lortzeko zenolako produkzio lana egin behar izan den ere azpimarratu nahi izan du. Meritu nahikoak beraz, saria jasotzeko Goiatz Arana deituko dugu Oltzara, txalobero bat Goiatzentzat eta Goienako kideen guztientzat. Laguntzarekin dator Goiatz, orain aipatuko digu. Eta saria ematera berriz, Jokin Azkue, hizkuntza politikako sailburuko ordezkariari eskatuko diogu laguntza. Bueno, egunon, eta eskerrik asko. Ikusi duzuen bezala ez naiz bakarrik etorri, lan hontan parte hartze zuzena izan duen beste lankide batekin baizik, Jagoba Domingo da bea. Guk egi esan Arrasateko San Juan de Dios ospitaletik esperientzia honen berri izan gendunen, zeitun ikusi gendun oso gauza ezoikoa, ausarta eta interesantia zala, eta mez izola horrekin zerbait eitea. Eta alaxe, hasi ginen, ospitalea bueltaka, eta hor txartu gendun lehendabiziko ezustea, ba, atek parez pare zabalik eta erraztasun guztik gure eskua, ba, alako toki bati buruz eduki genezaken iruditik, ba, oso urruti, ez da hori izan zen lehendabiziko presa egiesan eta azpimarratu nahiko nuke. Eta hortik aurrerakoa izan da egiesan, ba, lezio hutsa. Buruko gaixotasuna duten lau lagunek, dokumentaleko protagonista nagusiek, ba, ean barruk ustu zituen gure kamaran aurren, ezer ezkutatzeko inolako intentzioipe erabateko naturaltasunez. Egi esan, ean testigantzak aitu eta gero, ba, gauza asko esan daizke ez da, baino nik, ba, pixkate gehiegi ez luzatze aldea bi azpimarrauko nahiko nituzke. Batetik, ba, lan hori egin da nik ikasi detela, han barrun, eak bezalaxe gutako eozin, eon zitekela, eon daitekela, eunen baten. Eta bestetik, baiak aldarrikatzen duen gauza bakarra dela buruko gaixotasuna beste edozein gaixotasun bezala onartzea, beste gaixotasun bat gehiago dela, eta ez gaitezela gu hortako oztopo izan, uz ditzagula mesedez aurre iritziak alde batera. Eta bueno, ba, egia esan, nik hasieratik eukinon oso garbi dokumentala hoitiako ordun, ba, beraien testigantzak, bai, buruko gaixotasuna duen pertsona hoien, eta eakin batea esperientzia konpartitu duen Arizmendi Almen ikastolako ikasleen testigantzak ziela kasu hontan dana, ez da? Eta nik hor eantzin itzazken hitzak, ba, sobran leudekela. Baino, ordu luzetako grabaketatatik, ba, ordua heltzea ez da lan erresa izaten askotan, eta hortxe, ba, nekin lan hontan buru belarri jardun duen beste bilagunen, beste bilankideen laguntza, ez da? Batetik hementxe ondo dauketen Jagoba Domingorena, elkarrekin buelta asko ingen itxun San Juan de Dios ospitalera, eta hortxe ez da, kotxeko junetorritan gure, bueno, sentipen, nora ez, burua uste, eta bueno, pixkate barruak usteko, elkar horre eukigendun, eta bestetik, ba, Monika Montero ez da, ba, pixkate montaje eta postprodukzio lanetan jardun dobeak, eta egia da, kostatzitzaiala pixkat dokumentala, pixkat zen horabidetan ipini ikustea, eta hortan ikuste dut, ba, bere launtza oso importantia izan zala, ba, umartxan jartzeko eta bere norabide zuzen hortan ondo enfokatzeko. Orduan, ba, boronik, hemendik zorionak eman nahiko nizkieke eaire, precisamente, epaimaiak azpimarra udon gauzetako bat izan da lan honen kalidade teknikoa, eta nik uste dut, ba, bai, azpimarra garri edala egia esan. Eta Goienari ere eskerrak, egia esan gaixotasun bat tarteko, ekitaldi honek izatez etxen harrapaun hau, baina, bueno, guru gogor jardun duek gaur hemen eon nadin, ez nekin etortzeko modun izango nintzen, bueno, hemen hau eta pozik noa. Eta, bueno, ba, opari handi bat izan da lanetzako,
eta bueno, egia esan bi ume txiki dauzket, baino esango dizuet baita haundik egiten dienen erakutsiko dieten lanetako bat izango dela barruak astintzen. Uste bet merezi dola eta eskartzen dizuet ba halaxe aitortu izana, mila esker. Berez esan dizuegu hiru zirela banatu behar genituen sariak, baina epaimaiak erabaki du badela beste lan bat saritzeko modukoa ere badena eta horregatik hiru sari hauez gain aipamen berezi bat ere eskinen nahi izan dio ondorengo lanari. Traineru denboraldiak iraun bitartean, Felix Aizpurua arraunzaleak 12 bideo laburrez osatutako sorta egin du, kirola hobeto ezagutu eta ulertzeko azalpenekin. Oso baliabide gutxirekin, baina mimo eta kontu handiz, eta aurkezlearen ezagutza eta komunikatzeko gaitasuna aprobetxatuz, saio erakargarria eta oso didaktikoa egin dute. Beste gai batzuetarako erraz erabil litekeen formula erabiliz. Hori dela eta, epaimaiak erabaki du, aipamen berezia ematea Zumaiako baleike.eu agerkariak sortutako tapapala bideo sortari. Txalo bero bat, beraz, tapapalaren zat. Epaimaikoek aipatu bezala batetik ideia xume batetik abiatuta mimo handiz egindako kontua eta askotan zeinen garrantzitsua den ideia hori izatea eta zeinen garrantzitsua den ere gure komunikabidetan gertatzen den azta inguruan zer nolako kolaboratzaileak eta zer jende dugun eta uste dut Aizpurua dela horren adibidetako bat eta teknikoki gainera euskarrira zeinen ondo moldatutako saioa den ezta agerkari digitalean zeinen ongi txertatzen den bai formato aldetik eta bai tonu aldetik. Beraz, txalo bero bat, Felix Aizpuruarentzat, berak jasoko baitu baleikeren izenean ere sari hau, eta lehen, Maria Ubarretxena sari emateko... Oraingoan, bai, oraingoan emango dio Mariak, saria. Egunon, eta bai, neire usurbildarrak esan den bezala, ba, bai, benetako ilusio egin dit, sorpresa handia izan da, Gorkak deitu zidanean, ba, tapapala saioak, ba, bueno, sari berez jaso zula, ezta? Niretzako, bueno, benetan onarpen, bueno, interesantia eta, bai, ilusio handiz, aipatu da bezala. Nondik noa sortu zen tapapalako idea hau? Ba, bueno, nik ez daukat kasetari bezala formakuntza hundirikan, baino kiroli bilbidianeo beste kurrikulum bat daukat, ezta? Goi mailako kirolari jaen naiz, eta naiz izan, baino nire bizitza beti onda nolabait kirolari lotuta. Nola, ba, 12 urtekin arraunian ezin izan, 30 urte bitartian arraunian ibili nintzen, Zumaiko traineruan, eta gero, ba, bueno, batetik lan kontuak, eta nekatuta, arrauna ustea erabaki nuen, nire kasa jarraitu nuen kirola egiten, bizikletan, edo igerian, edo danadalakua. Eta gaur da eguna, ba, berriro arrauntaldea itzuli naiz, eta bertako gaztetxoen entrenatzaile, infantil, dakaete mailako, ba, neskamutuien entrenatzaile naiz. Eta, bueno, Gorka Zabaleta, baleikeko gure zuzendariaren burutik, idea bat erzen zen. Eta galdetu zidan. I, Felix! Zeratik ez dituk bat nola arraunari buruzko programa bat iten da. Nola ez egin, baina zerbait inbergin nola bai. Eta bueno, nik izan nion, bueno, Gorka, hola eta hola zeratik ez dituiten. Adibidez, ba, nik askotan esaten dut. Traineru baten barruan, zenbat pertsona dihoazte? Eta jendia mututu itea. Eta amalau. Amar, amabost, amazei. Eta ordurako pertsona hori aizu zitzeiten, ba, hori joko arraunariak hau inberdik ez, Zumaiarrak etzeki zer, bazeki zer, baina gero askotan oinarrizko galdera simple bat ez, adibidez, guain zendetena, traineru baten barruan zenbat arraunari dihoazten, edo estropada batek zenbat metro dauzka, distantzia, edo, bueno, holako askotan bitxikeriak, edo askotan prentzan aipatzen ez diran datuak, baina arraunan munduko barroko tripak,
kontatzia izan da batez ere, ba, tapapala saio honen helburua. Anekdota bat bestere kontatu dugu, eta, bueno, niretzako harridurik handigira izan da, ba, bueno, kalian sari hau garrantzitu da bezala, niretzako oso garrantzitu izan da, Zumaian kaleko jendiak, bai ama osturteko gaztetxuak, eta 80 urteko atxona monak, ba, geldituta zoriontzia. Askotan ez zenun espero, ba, bueno, hau arraunzaldi alda, ba, honek segitze aldik, ba, honek baldaki ba, zer dan da, ba, bai, zer dan igual ez daki, baino, bueno, zaldetan bezala, batez ere izan da, arraun munduko barruko tripak, ba, ba, bueno, alda neurrikik xinpienian espikatzia. Lehenbiziko denboraldi gein deu, eta Zumaian jaso deun eskerronakin, danimuakin, eta sari honekin, ba, bueno, datorren demoldari erire, ekingo diogu. Eskerrik asko da noi. Hemen gelditu Felix, hemen gelditu. Bai, eskatuko diogu beste saritu ere igo daitezela eta familia argazkia egingo dugu bai saritu guztiekin, irukakoen faltan, iristen direnean emango diogu saria eta egingo dugu haiekin ere argazkia. Baina, mesedez, goiatzarana eta etortzen baldin badira eta ube da, ba, irekin eta etortxe argazki hausatuko dugu, Feliz, aurrera joan da. Eta bide batez aipatuko dugu ere, saritutako lanak ikusi nahi izan ezkero, gure web horri aldean izango duzuela horretarako aukera, eh? tokikon.eus/jardunaldiak sartu, eta bertan egongo direla ikusgai gaur saria jasotako lan guzti hauek. Txalo bero bat, guztientzatene.